Kaixo guztioi, bideo honetan hitz egingo dugu energia potentzial gravitatorioari buruz. Lehenik eta behin kontzeptu hau sartzeko gogoratuko dugu zer den lana. Lana ingelesez work esaten da eta horregatik V bikoitza batekin jarriko dugu. Baita ere gogoratu behar dugu lanari buruz hitz egiten dugunean, hitz egiten dugula indar batek egindako lan bati buruz. Eta bere adierazpena honelakoa da. Indarra, bider, indarrak eragindako desplazamenduaren arteko biderkadura eskalarra. Indarra vektore bat da, demagun hasieran kutxa bat daukagula mahai baten gainean, eta kutxa indar baten eraginez, mugitzen dela. Alde batetik daukagu interesatzen zaigun indarra, aztertuko dugun indarra, eta beste alde batetik kutxak izan duen desplazamendu aldaketa. Gogoratu, biderkadura eskalarra beste modu honetan jarri dezakegula. Indarraren modulua, bider desplazamendu vektoraren modulua, bider bi vektorek sortzen duten angeluaren kosinua. 3 kasu ezberdin jarri ditut. Izan daiteke guk indarra norabide eta noranzko jakin batean egitea eta kutxak noranzko eta norabide berdinean mugitzea. Ohikoena nik tiraka egiten badut kutxa honetatik, bazkenean kutxa norabide eta noranzko honetan mugituko da. Kasu honetan vektore honen eta vektore honen arteko angelua 0 denez, kosinu 0 goratu bat dela eta lanaren adierazpena gertzen zaigu F bider delta R bider bat. Azkenean bat kendu dezakegu. Bestetik izan daiteke indar batek izatea norabide eta noranzko bat, baina desplazamendua izatea kontrako noranzkoa. Imaginatu gu ari garela saiatzen kutxa hau hasierako abiadura batekin datorla, guk egiten diogula indar bat atzerantz balastatu nahian, frenatu nahian, baina kutxa aurrera jarraitzen du, ezta? Kasu honetan esango dugu indarra eta desplazamendu vektoreak haien artean 180 graduko angelua sortuko dutela, eta kasu horretan kosinu 180 gradu -1 balio du. Eta azkeneko kasu bat, zeinetan guk kutxari eragiten diogun indarra eta kutxak berak jasaten duen desplazamendua inolako zerikusirik ez daukatenean. Logikoa denez nik kutxa bat gorantz tirakatzen badut, baina kutxa aurrerantz mugitzen bada, argi izan dezakegu, kutxak izandako mugimendua ez daukala zerikusirik nik egindako indarrarekin. Kasu honetan, bi hauen arteko angelua 80 gradu denez, kosinu 80 0 balio duenez, jakin dezakegu lanak kasu honetan 0 balio duela. Hau guztia azalduta, hurrengoa ulertu behar dugu. Lana positiboa denean, kasu honetan bezala, horrek esan nahi du gure indarrak eragiten duela positiboki kutxa edo gorputzaren mugimendura. Hau da, nolabait azeleratzen duguna. Aldiz, lana negatiboa bada, kasu honetan bezala, gertatzen ari dena da gure indarrak kentzen ari diola abiadura, balastatzen ari dela gorputza, ezta? Gorputza hau aurrera mugitzen da, baina gure indarra kontrako noranzkoa da. Beraz, gu saiatzen ari gara kutxa nolabait gelditzen, balastatzen gaude. Eta azkenik, kutxari eragiten diogun indarra eta bere desplazamendua inolako eraginik ez badute, ondori estatzen duguna da, lana nuloa dela. Lana nuloa bada, esaten duguna da, gure indarrak ez duela inolako desplazamendurik sortu. Ikusten dugun bezala, lehenengo kasuan lana positiboa da, eta horrelako kasuetan lana positiboa denean, hau da, indar batek egindako lana positiboa denean, egiten duena da gorputzari abiadura eman, azelerazioa positiboa sortu. Ematen dio abiadura. Bestetik, esan bezala, noranzkoak kontrakoak direnean, hau da, lana negatiboa denean, ez dira guztiz kontrakoak izan behar, izan daiteke, baina, balastatzen duenean, lana negatiboa denean, gorputzari abiadura kendu egiten dio. Geroz eta motelago egituko da gorputza indar honen eraginez. Eta azkenik, ikusi dugun kasua, zeinetan lana nuloa den, horrek esan nahi du, lanak ez duelako inolako eraginik gorputzak daukan abiadura horretan. Behin lanaren kontzeptua azalduta, joango gara eremu gravitatoriaren kasura, goratzen dugu, izan behar dugula masa sortzaile bat, M bat edo M maiuskula bezala jarriko duguna, gorputz honek eremu gravitatorio bat sortzen du bere inguruan, eta inguruan dauden gorputzak masa dutenak nolabait eremu hori sufritzen edo pairatzen dute, nabaritzen dute. Nola nabaritzen dute? Indar bat jasaten dute. Hau da, honek sortzen du bigarren masa honen gainean indar gravitatorio bat. Indar honen norabide eta noranzkoa beti da sortzen duen
masaruntz zuzenduta. Honek jasatzen du indar bat, honako norabide eta norantzkoa daukan. Ados. Demagun, gure gorputza hau honela mugitzen dela, edo modutan jarriko dute, demagun horrela mugitzen dela, ezta? Eta azkenik, puntu honetan daukagula gure gorputza. Zein da hemen aurkituko dugun arazoa? Bueno, imaginatu, tarteko posizio batean, da gaudenean, hemen dagoenean gure gorputza, indarra berriz ere, honelakoa izango da, ezta? Eta hemen daukagunean beste posizio batean, indarra beti, zentrurantz zuzenduko du. Zein da arazoa? Desplazamendu vektorea aldatuko dela denborarekin. Gogoratu, desplazamendu vektorea beti dela ibilbidearekiko tangentea. Hemen honelako zerbait izango da, hemen honelako zerbait, hemen honelako zerbait, honelako zerbait, bale? Eta aldatuz joango da. Hau izango litzateke desplazamendu vektorea. Eta ikusten duzuenez, bere norabide eta noranzkoa aldatuz doa. Beraz, kalkulatu nahi badugu indarro honek ibilbide honetan egindako lana, aurreko formula erabiliz, indarra antzeko izango da, superatuko, indarra ez da guztiz berdina izango, zergatik, distantziak aldatzen direlako, baina, horrek ez gaitu gehiagik arduratzen. Desplazamendua, kalkulatu genezake zenbateko desplazamendua egiten duen guztira. Baina, bi vektore hauen arteko angelua aldatuz doa, zergatik, azteko posizio aldatzen denean indarren norabidea aldatu egiten delako, eta bestetik, desplazamendu vektorea aldatzen delako. Beraz, angelu hau ez da finkoa izango, aldakorra izango da, ez du 0 180 edo 180 graduen balio finkoa izango. Nola, hau aldatzen den, matematiketan existitzen da matematikako tresna batzuk honen antzekoak. Deitzen direla diferentzialak. Definitu ezakegu lanaren diferentziala, desplazamendu vektoraren diferentzial batekin, eta gero guztizko lan egiteko integral bat egin dezakegu A puntutik B puntura, eta honela kalkulatu daiteke. Baina esango dugu, azteko ja ezagutu baretugula diferentzialak eta integralak. Eta gu momentuz, horiek ez ditugu landuko. Honekin adierazi nahi duzuena da, hemen aurkitzen garela arazo batekin. Arazo horrek badauka konponbidea ezagutzen baditugu matematika hauek. Baina matematika hauek ezagutu ezean, arazoa hor dirau. Zer da gertatzen dena? Indar gravitatorioak egiten duen lana ibilbide jakin batean, honela kalkulatu dezakegula edo modu alternatibo batean. Eta hori da guri interesatzen zaiguna. Eta hor agertzen da energia potentzial gravitatorioaren kontzeptua. Beraz, guk nola ikusiko dugu energia potentzial gravitatorioaren zergaitia? Kalkulatzeko indar gravitatoriak egiten duen lana edozein ibilbidetan zehar, energia potentzial gravitatoria definitu behar dugu. Eta modu honetan geratzen zaigu. Azkenean, honek adierazten duena da, indar gravitatorioak, indarra vektorearekin egindako lana ez dauka vektore izaera, beraz, indar batek egindako lana A puntutik B puntura izango da. Gorputzak duen energia potentzial gravitatorio A puntuan gehiken gorputzak daukan energia potentzial gravitatorioa B puntuan. Eta energia potentziala adierazpen honekin lor dezakegu. Beraz, hau ordezkatzen badugu A puntuan eta hau ordezkatzen badugu B puntuan, nahiko erresa dena kalkulatzeko, azkenean hau dira konstanteak eta hau dira agertzen diren masak, hau hemen jartzen badu, zuzenean kalkulatu dezakegu, eremu gravitatorioak egindako indar gravitatorioak egindako lana bide honetan zehar. Eta integralak entzen ditugu gainetik, eta diferentziarak baitare. Eta gainera, ohartzen bagara, berdin dio nondik egiten duen ibilbidea. Bakarrik interesatzen zaigulako, hasierako eta bukarako puntua. Hasierako eta bukarako puntua. Bidetik zerra egiten duen eta nondik mugitzen den, berdin zaigu. Hoiei deitzen zaie, indar kontserbakorrak. Indar gravitatoria indar kontserbakorra denez, orduan, berak egindako lana ibilbidearekiko independientea edo esmenpekoa da. Bakarrik interesatzen zaigu, hasierako eta bukarako puntua. Hurrengo bideoan ikusiko ditugu 3 adibidez RA, RB balio ezberdinekin ikusteko ze motatako lana lortzen dugun.